betiko errezetak. Kaixo txoriene. Eguerdion, Amparo! Hori norbait txolan, norbait... Junezkoa, eta berak ez dizunen kasu egiten da. Kaixo txorienetarrok. Gaur asteazkena dugu, eta asteazkenetan bakitzu betiko errezeta tradizionalak ekarte ditugula, eta nik gaur bat berezia. Bai, Amparo. Bai, Amparo, bai. Amparo liburutik. El Amparo liburutik, hiru aiztek einako arlekin arrautzak. Izena bintzat originala. Bai. Nik ustakit, igual da, koloriengatik edo izango dan, ze egia da, errezetak badaukala, horia, txuriska, gorria eta berdea. Euskadi arrautzak. Bueno, bai, baina arlekinen koloreak horrezien, berdea eta gorria, eta hortik nik uste bat horrela. Eta hortik etorriko da, beraz, bitxia errezeta, ointxe gero asalduko zut, baina nik lehen hau, nahi do jakitia, zigorrek bigarren errezeta moduan zer ingo dauen. Ba, ni ere emakume kontuak, Ana Maria Kaleroren liburutik, La Cocina Vasca liburutik, ekarri duana da legatza saltza gorrian. Nik, julenik jarri nion, nik legatza saltza gorrian barik marinelerara, horrela prestatzen dut nik legatza, eta eskolan horrela ikasi genuen. Saltza berdia tomatiakin. Piperrautzakin. Piperrautzakin. Bai, eta nik horrela dituko nioke, baina, bueno, berak izena hau jarri zion, eta nien nahi zinor, izen hori aldatzeko. Oso, no? Ba, gaur kolore kontuekin gatoz, eta arlekinak, arrautzak, hola esengo ditut. Ostorea molde batzutan jarriko zulatu eta 10 minutuan 180 gradutara erre. Bitxartean arrautzak aldarrestatuko ditugu eta gorde. Bexamela ingo bebai, gurina, irina, esnia, intxaur muskatuan ahaztuta, eta gero bexamelan erdixa gorringo egosikin birrinduko. Zia zerbak garbitxu, egosi eta birrindu, eta gero ostore bakoitzan gainean jarriko arrautza, bexamela, espinaka eta tomatia. Saltza bakoitzan laurden baten, gazta purtxo bat bota gainetik, eta gorrituta egon arte, 180 graduan erre. Bez, hementxe daukaia, gero arrautzak itxeko ura prest. Eta arrautzatik galdarrestatuta, ez? Ez dira egosiak. Vale. Galdarrestatuta die. Gero, nik uste dut egosiko diela. Ze gorringo hori, ja ez da likatxo egongo ze. Ze labera sartu behar dituzu, labera sartu gero gratinatzeko, eta gero gainean daramana bexamela eta berua doia. Orduan. Bueno, bexamelak ez du kozinatuko, ez pentsa bexamel berua jartzen ez da kozinatuko. Labean zenbat denbora, hor karo, gero gorritzea bakarri balda, hoberena izango zen labea barik, bueno, guk jatetxetan salamandra edo deitzen zaiona, da grilla, gaineko da holan gailu bat, zeinek irekia da, baina goian dauzka erresistentzia batzuk, temperatura handia hartzen dutenak, hor sartzen da, jetxitena, gaina hori gora berain alda, grill horrek, eta izango zen gorritzea bakarrik. Gorritzea bakarrik izango zen, bazan, ez da zetan. Orduan, gero ingo duna, Patrik froga ingo dugu, jarriko du, gure labeak 250 hartzen du. 250 jarriko du, eta grillarekin. Eta nik uste lortuko dugula gorritzea, gorringoa, gordine mantenduta. Nik uste, orduan, bueno, froga ingo, eta bestela ez da zer gertatzen. Arlekina erara da, ez gorringoa baizik eta gehien bat behar duguna da, ez? Koloriak. Koloriak, arlekina bagizu italiar kulturako personaia bat da, eta normalean bere karratu rombo berde eta gorria dituena. Ni txikixan nintzen nian, bai, izaten zen, ninauteritako mozorro haundi bat, arlekinak. Italian mundu guztia, pila bat oso tipiko da holan emozorratzea. Gaina, darama holan katu arpegiaro daukan olako maskara batero eramaten du, eta egia esan beti zan holan, biurria, txantxangilea eta txantxa egilea, parkatu, eta kontua da, hau, gero, 17. mendean, irekin zala frantziara eta Europako persona hau, Europako beste toki batzuetara, eta bufoi zirikatzaile bat izatetik, moldatu inzuten, persona goxoagoa, zerbitzari gaixo eta sentibera bezala saltzen zan gehiago, bai, arlekina, eta, horti Europa, Italian jarrotzen du bihar. Ikusi oso, ez dakit ales de la iglesiana dan, Venezia Frenia, pelikulia. Zeba? Zera, ales de la iglesia tartean egon da, ero matxete batekin, ero metraia eta batekin. Bai, bada. Veneziako inauteria dira, arlekin batzu tartean, eta bihurria dira. Horrek ez die honek santuak. Ez. Horrek bihurri xamarra dira. Baina, a ber, bihurria dana da zuzendari hori.
Ales de la Iglesia nik uste bera da la bihurria baita ere. Orduan, edozein pertsonai berak jartzen duena, nik imaginatzen dut, ni Ales de la Iglesia, el día de la bestia etortzen, Ales de la Iglesia aipatzen dut, el día de la bestia apaixa eta hango, kontu guztiak etortzen zaizkit, eta, hangoak ere zien sentikorrak ez zien, baina, pelikula batzuk eman zizkion, Oso ondo. Hemen txenabil, olako molde bat aukitzen badugu, gero intentzioa da, erretzia sulatuko dugu postoria esaltzatzeko geixegi, bestela gero pixuakin eta jetxiko da. Eta honek 10 minutuan ingo ditugu, gero geixo sartu bidegunez. Osea, aurre erre bat ingo dio, ze bestela gero ezan ingo. Eta hau, ostorea zuen moldeetara egokitu. Hau da, espozuelako moldiek aukitzen da, aukitzen bozue zabalauak, ostoria... Eta oin pentsatzen nahi Patri, nahi dut esan, ez badaukago inungo molderik, karratuta moztu duzu moduen, zulatu, eta ero olako laukitxo bakoitzen gainean, asmoa da, gero jartzea, tomate saltza, arrautza, zia zerbak eta inalda, ez? Ez du zetan katillu forma izan behar du? Inalda, holan, ez? Betxu, bi ingo ditut, zuk esan da bezala. Bai? Eta, holan, ia zein ataratzen dan. Oso, no? Vale. Zuk esatuzu, holan karratu eran, ez? Hori da, era zulatu. Bai. Eta gero hori, holako esan dezaiun, ogitxi gorki bat bezala, izatea, holan lauki, ezer gabe, nik esaten nuen bakarrik ezer gabe, Nik holan, ingo ditut, honek ertzak igotzen badi ez jatin porta. Eta ez da, sardezka bat nizu? Igual bai. Azkarra bingota. Bilatu behar nuen zure sardezka, hemen doka zure sardezka, sardea. Hau sardezka barik hau gehiago da, sarde txikia, forma, sardezka... Honetako ondo doia jateko ez, baina betxu, funtzionetarako... Zuk, ez da izo, Patrik, guk bauzen iten genduen, guk osteleitza pila bat iten genituen. Eta harin iteko, hartzen zan, holan? Pila bat. Ez, holan? Bateria jo. Eta holan, eta gero bestela dago, gozotegietan da, daukate, arrabola txiki bat hori, brotxa holan margotzekoa. Hori, makiltxo, horako punta batzuekin. Errubera izan bezala. Kruk, eta dana zulatzen dut horrekin. Tita hoitean du. Arrautzetara ni joan noin, Patri, kontua da, iraungitze data behiratu diezu, 1700 urte ez da euskate hauek, ez? 1700, ze sabiz baina. A ber, 1700 urte dauzkan arrautza bat, ez, 4 aurkitu zituzten, bakarrak iraundu, eta gorringoa, zuringoa eta haize poltsatxo bat omen zeukan oraindik. Bai, Bai, erresuma batuko, Ailesburi hirian, erromatar garaiko, olako, ez da egit, olako, zulo batean, saski bat aurkitu duzuten, eta tartean zeuden, 4 arrautza, gero olako larruzko zapata bat, animalien txampon batzuk, animalien ezur batzuk eta kontua da, 4 arrautza beretatik 3 apurtu inzela, baina bat mantendu izan osorik, eta oraingoik zeukan gorringoa, zuringoa eta haize poltza. Kontua da, temperatura haitik eta oxigeno ezagaitik, zegoen oxigeno egetzen, horretik uste dutela, horren beste iraunduela, ez dakit tortillarik ere duten, nik 1700 urte dauzkan arrautza bat, bitatik bat. Nik erauen jango, Baina 1700 urte iraun baitu, Patri, zein goizu horrek. Horrek ezin dizu ezerre. Hori ja... Esaten dago, hiltzen esaitxunak indartxu hau ingo zaitxu, ez? Horrekin gero, zuke 4 kiloko harriak erresaltatuko zer inuzke. Horako zerbait jan ondore. Bitxia da, baina hori, esan dagoa. Nila bara noia, bale? Bai. 10 minutuan, honek eta bitartian, egingo dugu arrautza galdarreztatuak, zia zerbabe bai, egosi, birrindu, eta bexamel saltza. Vale. Nik egia esan, ez dut, zorionez, ez dut sekula dastatu arrautza ustelik. Horre nire tio Rafak beti, kontatzen entzun izan dut gure etxean, gustatzen zitzaizkion asko gordinak, eta hartzen zuen, egiten zan, juten zan oiotegira, eta, batzuetan gure oiuak egiten zituztela, egin behar zan tokian beharrean, edozein tokitan. Eta gure tio Rafa juten zan beti, jostorratz batekin, eta egiten zion, biruzulo, eta ero beste, lehen golan, egiten zuen irabiatu, biruzulo, eta ero txupatu egiten zituela, ustela harrapatu zuen arte.
eta ordutik sekula gehiago ez. Eta nik... Niri ez suertatu inoiz, usaintzea segia da, behi hemen esaten duguna, ez? Oberena da, arrautzak erabili behar behituzue, asko batez ere, komeni da lehenengo katillu batera karreskatu, eta ero katillu hortetik, gero, ez da, bizkotxo bat inbar badu, 10 arrautza behar dituena, ez? Jo, pena bada, 9 arrautza bota dituzunean hor, goporrera, 10 botatzen dituzu, eta ustela dago, eta gainean karreskatu duzu, dena bota behar dituzu, ez? Orduan guk Ostalaritza eskolan iten genduenean, zan olako goporra hundiak, 100 piko arrautza botatzen genituenak, eta horre joan behar zan, banan-banan, ero binaka karraskatzen katilluetan, behiratu eta barrura. Eta hori, bueno, hori da, eta sekula ezai zuertatu arrautza bat ustela niri. Nik ustut besta, ez jatela sekula topau. Eta usai oso desatxe gine, egi da. Nik galdarrezaten bitxut, hau tirantegi jarri dut, nire arrautzak berak itxia, baina, arrautza galdarrezazteko, modu desberdinak, hemen, olako, sardexkakin mugitu, zulotxo batein, eta hor bertan aldou arrautza jarri, baina niri gustatzen jart, oitxuria hartu duten ez beti, hola iteko. Eta holan bilduta geratzen die, lora forman, alatabe arrautzak ondo biltzeko galdarrezatua joaten badie, plastiko barik, izemiko ziren fresko-freskoak. Ze bestela ur geixegi daukie eta ez die komeni. Horrek, ur asko badaukie, asko bebai nik jartzei txut irestontzi baten. Hola, irestontzi baten. Askatzen daue, igual, ur geixegi daukienak eta, gero, hola, zuzeni botatzen. Bueno, hori arrautzak izar forma, hori lehenengo Euskal Herrian famatu izituenak arzak izan zen. Eta hemen oso interesgarria den zerbait, zezuekin izan dituzue bezperan, ez dakit. Txipiroi batzuk tintan, ez? Bartu, txipiroiei, atara pare bat txipiroi bat, txiki-txiki egin, arrautza hor, kraskatu patre egin duen moduan, patre egin duen moduan, eta gero hor txipiroi txikitu hori gainetik bota pixka bat, galdarreztatu, eta gero aurkeztatu zuenean, txipiroi tinta sobran daukazuela, jartzen duzu oinarrian, eta gero arrautzatxo hori, eta arrautzarrek biltzen du zuringoak eta biltzen du zuek hor bota diezuen txipiroi hori txikituta. Eta inal izan duzu, holakoak, ero urdai azpiko egoziarekin, ero urdai azpikoarekin, hor oin egiten duzu, onjoak, nik izan ditut, onjoak salteatzen dituzu, gero horra botatzen dituzu, itxi egiten duzu, eta ero daukazu, kakotxe artean olako onjo naski bat, ero arrautzak onjoekin, ez? Eta orduan, bueno, bada modu bat originala zerbait aurkeztekoa, eta eraberean garbia. Hemen, bueno, koiperik eta ez du ezer erabili behar, galdarreztatuta daude, eta, bueno, beste modu bat garbi jateko, ez? Azkenean arrautza galdarreztatuak hori dira, ez? Uretan frigitutako, kakotxen artean, arrautzak, ez? Eta ondikoan gorringua, biguntxo da, aldozu... Untau, gixak, inolan pila bat, gixan txof, eta, bueno, hori ondo dago. Hori da. Beraz, nik jarraitzo, hemen arrautzakin, bale? Bale, lau arrautza. Lenguai ez dut gatza bota. Astu jat, beste gauzaten pentsatzen abien, baina gatza hemen sartzen da. Karo, plastikoakin sartu eta gatza uretan botatzen gozu, Ero gatz larriak, ero gainetik bota, ero, bueno, bexamelak eta gatza izango, ez? Gero estalita doa bexamelarekin, ez? Estalita doa. Baina, nik zure maixuak esan zaren bezala, gauza bakoitzai, bere puntua. Oso ondo. Bere gatza. Bueno, arlekinak aipatu ditugun hontan, antzeslanak etortzen zaizkiu, eta oin badaude errezeta batzuk antzeslanekin, ero pelikulekin zer ikusi daukatena. Bai. Otutzak zaizu zuri baten bat? Ratatouille. Ratatouille, Ratatouille, errezeta bat, eta... Eta pelikula... Eta zeratik jarri zuten Ratatouille bat? Nik hori ez dut ulertzen. Rata izena gaitik? Karo, bai. Bai, hombre, errezeta hori Ratatouille izango bazan, katu bat agertuko zan. Hoi da. Katu jana izaten bazan, Euskal Rixan sortutako pelikulia. Bueno, ez en serio gartzen. Victor Hugo, ezagutzen duzu, idazle frantziar famatua, horrek Miserables, pelikula, liburua idatzi zuen, pelikula gero intzan. Gero musikala idatzi zuen. Musikala idatzi zuen. Berak ikusten zuen etorkizunean egongo zalabako zerbait. Hugh Jackman ikusten zaren da. Eta hori izan behar da, justu, ez? Bai, protagonista hau izan bida. Bueno, hor badago, baratxuri, kipula sopa. Hor pelikula hortan kipula sopa agertzen da, eta hor, bueno, hainbat eta hainbedati garaiko frantzesei, sabeleko labeso morroak ero lasaitu zien, bueno, errezeta badaukagu. Gero, niko benuen ezagutu, ze Mamma Mia pelikula enuen ikusi, hau pelikulan, ez? Hor, entzala gresiarra, antza agertzen omen da, eta nik ez dute,
hori ez daukat ikusita, baina, bueno, ikusi biozu, erromantikoa da. Bai, baina negarri got. Politxa da, ez. Bueno. Egia, bueno, lehen Bitor esan dudan hortan, ez da izatik esuan lehen txipiroiak aipatu ditut, eta bere liburuan idatzi aldu zerbait, hemendik Euskal Herretik ibili izan, eta beste asko bezala Euskal Herretik maite mindu izan, baina, bueno. Gorri aldera goaz, gaurko tomatearekin. Gorria? Gorria... Errota gorria? Ah, Moulin Rouge. Moulin Rouge. Moulin Rougeen... Zagertzen zan bertan. Zagertzen zan bertan. Fruta gorrekin eta txokolate kremarekin indako olako postre bat. Nik Moulin Rougeen onartu beharra daukat, kotxean daukan CD-a. Bere musika horko abestiekin. Beraz. Eta pelikula hau versio modernoan ikusi genuen honekin nola. Galaxietako guda nola da, Obi-Wan Kenobi. Bai. Nola da, gero Trainspottingekoa. Zaita, tatzen bere izena. Edward Norton. Edward Norton. Ez, Norton ez, McGregor. McGregor, horrek egite zuen pelikula nik ikusunen da, bueno, negar behiten da hor pelikula hortaren. Bai? Bai. Hemen txarrautzak, jarriko ditut. Ja, zuzenian, hemen jaitxikot, eta 3 minutu. Vale. Berez, zerora, da, 3 minutuan, egongo dira, eta atarako itxukutan. Naiz eta guzti zein ez egon, gero labian da beruakin bukatuko dira. Beraz, jarra ezagun gure urrengo errezetaken. Oso ondo. Bueno, nik oin, bitu berrioa, ustot, esan zutela, ez? Aurten entzun nuen nik edizio berri bat atarra behar dela Kutxidazu Isabel. Ah, bai? Bai, nik ustot hor... Bigarren denboraldia edo. Kutxidazu bide Isabel, hau, 84an idatzi izan, eta oin berri atara dute, eta kotua da, hor zer dauzkau, Tolosaldean gertatzen da. Bai. Babarrunak, Tolosako babarrunak. Ordan, badauzkau, beste bat zerbait. Hor, filmien eta gertzen diren pelikuletan gertzen diren, elikadura, gero janaria, gero, eta hainbat daude, ze gaur egun, bueno, sukaldaritza modan dagoen hontan, badaude pelikulak eta ari dira gertzen, eta janaria tartean dagoela, eta, bueno, marrazki bizidunakin zer esanik, nola dago bat horre, haragibolak erraldoiak erortzen direna, eta olako makina bat asmatuko baluke norbaitek, hori ikusgarri izango zen, Urrezko ingo zen. Bueno, bai. Zuke, maginatzen oso? Bueno, a ber, egia gozetea dauden tokietan hartu eta han bapatean hasiko bazan haragibolak, ero... Janaritza zeruti jausten? Bai, baina asmatu beharko lukete hor ere, ze imaginatu musulman ari dela. Eta nahi gabe, azten da euri egiten haragibolak txerrikiakin. Baina hori kontutan, detaile bat izan beharko zen, kontutan izateko. Hemen, txorien ez dagoelako ikusi, ze txorien ditugu bolak. Danetarik. Azkenak? Hartatxik izanak, hori da. Oso ondo. Bueno, Euskal Herria txikia da, baina Euskaldunak munduko toki guztietan, eta tartean izan zira Kalifornian ere. Hor, lehen ostatua Kalifornian ireki izana. Hau, Juan Miguel Agirrek eta Maria Martina Labaienek ireki zuten. Eta hau, 19. mende erdialdean izan zen, eta ostatuanen izana, bueno, Juan Miguel Agirre izan da, Maison Agirre. Ze originala. Originala, no? Bai, gero hotel bat ireki zuten eta Hotel Basko jarri zioten. Bueno, hor... Bueno, horre da, ja, pixka zabaldik. Jatorri saiolan apurtxo bat keinu bat iken. Bi hauek ezagutu ziren hor Montevideon, Uruguayen, baina gero egia da, hor, 1958 urtean eskondu inzila, eta orduan izan zen, hor, Kalifornian urrea zegoela, eta altzatu zala, eta... Pila da jende, Juan Sa. Honek esan zuten. Horren ametzan bila edo, ez? Ametz horren bila, guazen Kaliforniara, urrearen bila, baina, bidean, geratu ziren, hor, San Francisco iritxikia zen, eta hau, beraz izan, Juan Miguel izan, bere astoarekin, ura banatzen, herrian zehar, zean, bueno, bero egin zuen, eta bueno, ura behar zen, urre erangarria eta astuarekin juten zen, eta horrekin dirua egin zuen. Baina dirua gaina desente, Eta, bueno, hortik tiraka esan zuen, urre bilazetako jungo gara, ara. Hemen Euskaldunak hain badaude, eta beraientzako ostatu bat irikiko du, eta hortik hasi zen historia. Gero lehenengo ostatu irekitzen zuten, hotela, eta, bueno,
gaizki joan zitzaienik ez du jartzen, orduan dirua ingo zuten, eta noski. Urrebila joan, eta bertan... Asmoa urrebila joan jutea zen, baina, bueno. Beste plan bat asmatu zabien. Irabazi zuten dirua, eta bai zein zuten, Ostoria, izan da, Ostoria izan da, bai. Ostatuak zer zeukan? Frontoia, Patri. Joe. Nahi eta nahi ez. Gaur egun, bueno, beharrezkoa edozein frontoitan, janda gero, pala partido bat, eskupelota partidotxu bat, goze bixatein berriro, ero. Bueno, a ber, errezeta nola doa? Errezeta, hemen txauskat, zia zerbaia, kosinatuta. Taskata bat zabe, bueno, horren beruakin, joango dila, iken. Horrek ata ingo ikuia, ez? Bai. Eta kostazu, hemen txe. Vale. Apurtxo bat osten dienean, zer dengo bexamela inbio. Vale. Adarko itxugu, ene. Jo. Vale. Jagondo. Ontxe, bexamela ingo, labeko ostoriak atara, eta gero izango da, hori, arlekin kontuain. Hau bai birrindu inbidugu. Beraz, baukat makinia. Bai. Baina faltajat. Bueno. A ver, jaso ingo du dana plankintza ondoein, eta erosiko da lanien. Hori, nik uste honen izango da. Bueno, ontxe bai, dauzko gure ostore opiltxoak, gure ostore zapalak, arrautzak hementxe, hemen bexamela, eta honei ingotzona da apurtxoak birrindu. Grasixa apurtxo bat nahi badutzau eman, bueno, aukeria bai bada apurtxo bat salteatzeko, gurinakin, tipula apurtxo batekin, edo berakatzakin, baina errezetan nola agertzen dira. Pure bat, zea zerba pure bat, eitea. Hori da, zea zerbak egosi eta birrindu. Vale. Olaxe. Beraz, Nikolan jarriko ditu, gero koiarakada bat jarriko bakarrik, beraz. Bai, vale. Hau, listo. Zantxe, bexamela. Bexamela itea, oso ondo. Nik, bananen kontu hitz egingo du, egon ginen duela aste batzuk hitz egiten, bananak erabile genituen. Bai. Eta bananak puntua ez, ondo helduta daudenean, ero zertan erabili, ero puntu bakoitza zeintan zertarako negokia. Eta ni, bakizu, olakoetan beti oso kritikoa naiz, oin hasi direlako zientziliari batzuk, indituztelako banana berezi batzuk, transgenikoki, moldatu indituzte, eta oin zurituta gero, 12 orduz irauten dutela oxidatu gabe. Eta zertako? Zertako. Zertako, hori da nire galdera, zertako nahi dituzu, behin zurituta gero, normalean zuritzen ditugunean bananak, erabile behar baitu postre bat egiteko ero, beti horrei zitrikon bat ero, limoia botatzen zaio, ero olakoen bat. Eta horretarako zuritzen da. Baitu zetako dan, ez? Hori, elikagai industria gero zurituta saltzeko. Zurituta saltzeko olako utxean enbasatuta da. Ez, baina berez zaten dute da. Zagarrak moztuta. Beio, hor, erresumo batuan antza egunero, bat komalau milioi banana botatzen omen dituzte. Ostras. Baina, orduan, ez dauka, bernik ez dudan ulertzen da, heldu puntuan gehiago mantentzeko denbora gehiago, baina zurituta, ze botatzen badituzte, ez da zuritzen. Zetako, zuritu iten dituzte gero botatzeko? Ja. Ez dauka zentzurik zuritzea, zerbait oxidazioa ekiditeko asmatzea, eta gaina teknika da, zuke badauka zentzu pixka zuke esan duzunarekin, ze zagarrekin egiten den teknika bat, eta zagarrak, hau tamalgarria da, baina ospitaletan ikusten dituzunean, olako txamponak sartzeko makina batean, saltzen dizkizutelako lau zagarra tal, olako poltsatxo batean, hasi gabe eta lau zatitan moztuta esateozu. Noa, iritsiko ete gara, ez? Iritsiko gara. Ez dakit, banana horiek, ze hortarako, ze hemen aipatu genuen, ez? Kanaria garru hartetan da, urtero zenbat tona botatzen diran itxasora, sakarretara, egoera honean, merkatuan, gehiegi dagoelako, eta presioak ez botatzeko, ez jaisteko presioa, ze bestela, karo, hori saldu inbarko zan baiero bai, hori saltzeko presioa jetxi inbarko zan, eta hori ez egiten zaten. Hor da, zaten dute, bota. Eta hori esaten dute, asmatu dutela, ez? Moldatu indituzte banana batzuk, eta hauek osidatu gabe 12 ordu irauten dute. Hala ere, zerbait osiatzea, sagarra ero banana, ez da kaltetzen, ilundu iten da itxura, ez da itxusioa geratzen da, itxusioa kakotzen artean, ilundu egiten da, baina ez du esan nahi osiatzen danean aguakate bat, zagar bat, ero banane bat, hori da. Esaten badea zu, mikastu egiten dela, eta gero ez dagoela jaterik, eta bota egin behar dela, ze 5 minutuan banana hori ez duzu jan,
bale, oso ondo. Askok, hemen aipatu izan dugu, adibidez, orburuekin pasatzen da, oksidatu itxen diela, eta jendeak limoia jarte dutzela, nik nahi dut bat iluna limoi zapore barik. Eta limoi zapore, horrek ez baituz ondo garbitzen gero lan pixkat, limoi puntua daukat, Eta arrautza galdarrestatuekin, berdina, oraindik, hainbat eta hainbat liburu ni dauzkat, non ospina botatzen den, eta egia da, ospinarekin, itxi hau, baina hor nire teoria betiko da, arrautza freskoak erabaili galdarrestatzeko, eta uretan ez duz ospini bota, behar, freskoa baldin bada ez da irekiko. Egia da, espada freskoa, beti ur gehiago daukan ez urin horrek zabaldu ingo da, eta orduan hor dago, beti egin izan dan, teknika izan da, ur horri, galdarrestatzeko ur horri, botatzea ospina. Ospina egiten duena da, zuringoa batu egiten du. Orduan, batu gelditzen da, ez? Baina, gero nik hor gomendatzen dut, hori egiten baduzue, eukitea hemen beste gopor bat aldamenean, ur garbiarekin, epela, ez dugu nahi ostutzea, ero bai, agian, ostutzea nahi dugu, ez da, segun zerrin bar duzuen gero, eta beste horretatik pasa, ospin zapore hori ero kentzeko, ez? Hori da, gainera, gomendatzen dana, normalean, arrautza galdarrestatu egiten dituzuenean, ospinarekin. Bestela, esaten dizuet, ez dala zetat, ez bota ospinik, baina oxidazioana, eta, nik, gauza hau idea, justifikatu inbardalako, norbaiten soldata. Eta, venga, hauek hor dauzkagu egonean, eta lana egin behar dute, eta... Edo norbait, hain nagisa dalako, ez kenik semia, igual, ez dakit, otorduan oran patixuan, zuritutu ematotzen. Edo Macedonia baten, ez dakit. Osa, ni nabil, erantzun logikoa bilatzen. Ez dakit egongo da, baina... Guk, hemen, eipatu gendu, Patri, duela, hilabete atzuk izan. Pentsazia nahi du baietz badauela. Enpresa guztia dukate bereien I gehi esan da, I más D, ero esaten dan atala, non dauzkaten jente super raskarra gauzak asmatzen. Oiek beti ez daukaten lana, antza. Beti ez daukaten lana, orduan, hoi lan eman behar zaie, eta, halako baten lotu zitzaien, botillak uranak, kortxua lotuta behar dutela. Baina horrek nik uste logika baukala, Baina nik inoiz, nik botilla bota izan ditudan, beti birziklatzera botatzen ditula, beti taparekin bota izan ditu. Baina jende asko keset. Baina, parkatu, hemendik, imazteko edo zein, pentsatu zazue zerbait, sudurrean, ero eskinan ez duena molestatzen tapa horrek. Sisteman bat, non ez duen molestatzen horrek. Lehengo, garai hori aspaldi asmatu zen. Garai batetako gaseosa botillak eta ez da hori sistema zeukan holan krak, iken zana, horrek beti tapa beraik ere bat ez zuten. Baina hori dago berzio plastiko. Eta nik bexamelonei, bota ditzat, arrautza, gorringoa, arrautzan hori xalan, beste kolore berri bat topatzeko. Eta saboria, eta krema. Saboria bai, emoteko. Baina, berez, honen intentzioa da gehu, koloriana, berez, errezeta originalian esaten zen, erdixa, bexamelan erdixa, gorringoekin nazi, eta beste erdixa, ez barik, gero egoteko horia, txuria, berdea eta gorria. Beraz, ez dakit horiska geratuko da, baina... Ni pixka daltonikoa naiz, orduan nien naiz pertsona egokiena, esateko hori ze kolore da. Baina pinporta horiak badauzka bai. Egu bat, hemen, da beste bat hemen? Eta nola da, berda? Zeran geratzen den. Ia, gabitzen da. Hemen txe, sartuko, gure lengo bexamela edo tomatia oinarri xan jarriko zagonei. Ze bestela. Eta igual atera oinarritik eta hemen jartzia hobeto ez? Hori, edo esan... Bai, segero bestela dana sartu behar dituzu, ez? Holan? Sartuko dela. Eta tomatia lehenengo, txaban tomatia lehenengo ez, da? Arberes originala, hau moldaketa da, Vale. Originala, karratuan ingo. Vale. Holaxe. Eta hauetan izango zen oinarrian tomatia? Hori da, gero eramango zen, koiarakada bat, bexamelana. Vale. Eta, beste bat, zia zerbana. Eta holan aukiko zitxon, hiru koloriak. Hemen tomate, aputxoa gehiago jarriko zau. Vale. Bueno, hemengoan zabalean egiten badu, nabarituko da, ez? Hori da. Da hemen ingo zabalean. Holaxe jarri. Eta hemen bai, honek italiako banderia bai emoten da, beste? Hau caprese entzalada. Gazta beharko luke, kasu hartan gazta izango zela. Gazta bauka, hau? Ja, baina esan txuria izaten dela, gazta erabiltzen delako. Eta holaxe.
Zangero ingotzau, gaztakin, holan kolpetxo bat hemen. Nik egingo ditxut falta jatenak, Vale? labar eramango ditxugu, Berrota marrean jarri zut, Eta Vale. grilla gainetik, eta eskatzen toskuno. Bai, hau 3-4 minutuan nik ustotin dago da. Eta segitxuan etorriko gara, gutizi hau da estatzera. Amparo! Amparo! Prest aldau da arrautzak. Ez daude, Kolorea politxa, usaina, Bai, a ver, gorringoa nola... Nik ustot, Ih. ez da onden bora asko, ez emaz, 4-5 minutu ondira? Zein, bai, hori da, 250 dautara, berua gainetik. Zein duzu? Nire esuna, berdin zait. Hau, Venga. hau zuretzako, eta utziko barbazkirako, holan laukixak politxa dilako. Epi. Txuine, utzi aurkesten, mesedez. Bai. Hauek dira gure arrautzak, arlekin erara. Hau, sí. Ahora tara ditut nik da justo bizartezka. Vale. A ver, gorringo. Bai, gordini dago. Eh. Zan dizut, gorringoa... Bai, Txona. beroa goitik eman eskeo top, eta hori, eta gaur egungo labe askok etxeetakoak 300 gradu ere hartzen dituzte. Orduan hor, azkenean besteana kosinatuta, bakarrik nahi genuena da gorritu puntu bat ematea. Eta hemen, Txona. arlekina bero, nik hemen ziozeroak. Nik ia bexamela putxo bat. Joa, goxua. Jarrautza beti. Arrautza goten bat, tomatia, bexamela. Jarretza tomateak eta bexamelak eta, haneke, patri, Egisa da, ondo saltzen dela beti. beti. Baina niri gustatuko da, hau sarrea bezala. Eta gero, legatza, entzun duzu legatza saltza gorrian. Baina, Ez. esmatuko du zerbait. Gorria egin behar da, kolore gorria behar Bai. da. Nango nik zerbait. Hala. Hala, bueno, nada. Legatza saltza gorrian. Orain txorienen. Lehatza hemen daukagu, zerbait gorria hemen daukagu, piperrautza. Eta nola prestatuko du hau? Adi. Lapiko zabal batean txorrota bat oliba olio jarriko dugu, zu ertainen eta bertan baratxuria eta tipula txiki eginda erregosten jarriko ditugu. Legatza gainean jarri 4 minutuz alde bakoitzetik. Buelta ematean, piperrautza eta irina tipula gainean bota ondoren, ondo nahasi lapikoari bueltak emanez, jarraioan ardo zuria gehitu eta hau pizka bat lurrundu ondoren, salda gehitu eta zu ertainean 5 minutuz irakiten utzi. Arrautza egoziak laurdenetan zatituta bota eta zein zuriak gehitu. Perresi xiatu gainetik bota eta zerbitzatu. Beraz, az gaitezen, olio txorrota da ondoa botaz. Eskusa bala. Bai, beldurra, Eta hemen, baratxuria botako ditugu, 2 baratxuria da txikituta, eta hauek dantzan hasten direnean, kipula dantzan jartzeko garaia izango da. Hauek erregozi eta bien bitartean, ekarri doan legatza hau, xerra lodita, ni inoiz ez gustatu lehatza xerratan jatea, baina hemen esate dut, xerra lodita mostea, orduan, bueno, hemendik gutxi gora kokotea utziko diogo, eta bestea xerratan mostu, eta hemen kipularen gainean egiten jarriko dugu. Baratxuria dantzan. Nik bakit, zukin biozula legatza saltza gorrixan, baina nik kontakotzut legatza saltza berdian, dala errezea tradizionala, hori bilbotar batek asmatu zabela. Saltza berdian? Saltza berdian legatza. Bai. Plazida Larreak, 1723, eta esaten da, berai, asko gustau jakola, holan legatza egiten perrexik pila batekin izabela gixatua, eta hainbeste gustau jakon, bere lagun batei gutun bati atzen zotzala errezetaken. Eta bere laguna esan, Plazida Larrinagari, Bai. Nafarra. Vale. Eta gero Naparrak jarri zotzala, zainzurixak, xirlak, karramarro batzuk, ibaixen hartutakoak, Vale. eta sortu zabiela, olako, legatza saltzan, eta Gipuzkoarrak gero, tartian ez esan, geuria izango da. Baina berez egokitzen jakola, emakume bilbotar batik. Bueno. Ez da gire, historia ikustatu eskatu da guztau, Hori kontatzen dago behintzat, Luis Antonio Begak, Bai. Bilbon jaixotakoak, berak idatzi zaren Viaje por la cocina española, eta 18. mendeko emakume honei ematu dutza
Errezetan sortzailea. Sortzaile moduan, Bai. Ba, ez dakit, nik egin esan bitu. Horren, saltza berriataz, zenbat aldiz kozinatu duen, baina ez dugu inoiz aipatu, noena, historia noena da. Ba, pentsatzen dugu beti egondala hor, ez? Beti egondalako hor. Beti egondalako, eta beti izan dalako, zoze tradizionala, baina... Bai jo. Urtetxo batu bauzka. Bai. Nik egin esan, gu gaur ere, hau esan dako, saltza gorrian, eta zainzuria botako izkiogu, eta hemen bi arrautza egozi dauzkat, hau botako izkiogu. Nik normalean, olakoak ez dizki botaten, eta niretzako 20 piperrautza botatzen danean, ja, orduan piperrautzakin nirek marinelera izaten da. Eta hori gai, busti, urarekin guztiko, ez du saldarik erabileko. Urarekin, hartzakek esaten duen moduan, lehatza ona bada, ez du behar beste ezer, ni saldazaldean naiz, baina, hortan ere, errezetan jartzen du, gero busti aldala urarekin, ero arraiz saldarekin, buruarekin erengo genukena. Hemen kokote hau txidut, eta kokote hau, labean eitea ere, kalterik ez. Primeran. Eta salda bat eintzeke gero, erabiltza oso buruakin, da horrekin nolako salda eskar bat. Baina nire bai, geixau, uste daka xerratan, eitxia. Ez xaflalo ditan, baizik eta xerrakatara, filetiak, eta... Baina, ni beti xerratan, gu legatzea detxean, ez dut dugunean, beti, eta hemen anisakia dauka. Bai, hor anisakia dauka. Baina anisakia, espaduzu nahi, nik jango dut, hemengo atala jan, ondo kozinatzen badugu, hau da, eukiten badugu hor, 60 gradu baino gehiago hartzen dituela, eta hartuko ditu, barruan, hau da, horretako termometroarekin frogain aldugu, hiliten da. Bakizu, anisakia, hiltzeko bi modu dauz. Ero izoz gailuan sartzen du, 2 egun, eta izoztuta dagoenez ja hiliten da horran izakia, ero ondo kozinatzen dugu. Orduan, normalean, arrautze estatuta eta jaten dugunean lehatza, barrutik, ero labean segun ze puntu ematen diogun, barrutik egin gabe geratu alda. Orduan, gutxi egin da, esan dugu, anisakia ez luke hilko. Baina hemen, saltza batean egozingo dugu, gure lehatza. Orduan, dana hilingo da, eta bestela berorren nahi du, nik holan hartzen diot, honi, txak, eta txak, eta ez dauka anisakirik. Baina niri utziko dizu, ni froa ingo dut, eta gaur dastatuko dut, eta bihar lanera etorreko naiz. Hala ba. Arrizgatu ingo naiz. Eta espasa etortzen? Ez ba naiz etortzen, izango da, agian kotxea aberiatu zaila lako... Ez izan olako gauzak, ero nire olako gauzak ematu ez dakit, sorte txarra edo, sensazio txarra. Horre gauzak ez esan. Baina, kotxeak gelditu dalako, nire ze gertatuko zait. Alezek esaten duena, Patri, lasai, beti oberena juten dira, guk ez daukagu inungo arriskurik. Inungo arriskurik ez. Kipula gorritzen hasi zaigu, lebatza barrura, 2 minutu alde batetik, 2 minutu bestetik. Gero, saltza honi, testura, irinak emango dio. Irin pixka botako du hemen, nik saltza berde egiten duanean truko hori on bada hori, ez? Hartu, guri eskolan, bere saltza berdia holan erakutsi ziduten. Hartu, jartzen dugu lehatza hemen, olioa, baratxuria eta ja gorritzen hasten denean, buelta eman, irin pixka bat hemendik zabaldu, buelta batzuk, irina ondo desegiteko, eta gero saldarekin busti. Orden guk, honi ja, buelta emango diogu, jetxingo duzua, hemen tope daukat. Oso, no? Oso, goxua. Ba, errezeta legatza saltza berdian, emakume bilbotaron egokitzen jakon moduan, Plazida Larreari, legatza saltza gorrian, beste bilbotar bati, Ana Maria Kalerari. Bera iburuz, enjau berba, behin baino gehixautan, ze bere liburua, nik uste tipikoa dela, La Cocina Pasca, 1971 garren urtean argitaratutakoa, bankuetxeekin oparitzen zabien, beraz nik uste mundu osoa daukala sukaldian ale bat, eta gainera, ez itxon liburu gutxi idatzi, 120 liburu idatzi, eta 6 ume zauzkan gainera, beraz, lanean... Emankorra eta lanean ibiltzen zalaz, 6 ume auki. Eta denbora, 120 liburu idazteko... Ni hori pasatu, ez da... Ez da gauza gutxi. Eta adimen artifizial barik. Hau da, berak... Ni 120 liburuna irakurren nuenean, liburuzkak izango zen pila bat, baina urtean bakizu zenba liburu idatzi barik jozu, Patri. Baina, urtean bat, edo bi. Eta egia da, errezetak... Edo hiru, edo lau. Errezetak, berak idazte zituen, baina zien bera jasotzen juten zan, baina ala ere... Baina, asko izan dago zien bildumak, imaginau, liburu oso bat idazti beharrian,
sarrerakoak, pastak, arrosak, eta hori bentsat 10 dauzkazu. Beste 110 egin bitxuzu. Bueno, hemen piper gorrian izen joan, irina, piperrautz gozoa, bota ditugu, oin, ardoarekin, ardo txuriarekin, bustiko dugu, irekin aldi bat honek, eta gero ur beroa daukator, eta ura erekin. Eta, bueno, gorria eskatu diazu, eta ez dugu inungo tomaterik zer erabili, eta hemen daukazu, zure kolore gorria. Ze ona. Errepasa ditzagun beste liburu batzuk Ana Maria Kalerak idatzi zitunak. Bat da, La cocina de la abuela, 1982an argitaratu zena, eta hori da, belaunaldi, nola joan dien errezetak igarotzen. Beste bat idatzi zauen, sukaldaritzana ez, baina, sukalde munduakin zerikusi zaukana, eta zan, maixan jartzeko arauak edo edukazioneko, arauak, nola jan, nola eseri, bazardezka hau doia honetarako, laban hau arrainan dako, eskerraldean hau, eskumaldean hau ditzen da, la etiketa en la mesa, 1987koa. Beraz, putxu bat fin egoteko. Gaur egun olakorik gutxi ez? Ez. Ni nire amak, gotatzen eztan bronkak, zelan jarten nintzen maixan. Hola, gero, hanka holan, zenbat, koskorreko jaso ditudan horregatik. Eta alata behontxe, txian nagoetan, bakarri bizina zela? Bueno, batzutan... Nere aldamenekoarekin, ekik ejaten du nire aldamenean, eta bebai beti. Hanka, holan, aurrean za, ez da izan, eki, jesarri ondo. Jaten gauz. Hori izaten da. Vale. Beste bat, 365 recetas de la cocina vasca. Hau da, 365 errezeta euskaldun. Egun baterako, bakotza? Gaur, ez dakizula zejan, ze asko hori izaten dago, ez? Etxian egunero kosinatzen dagoenak, asko botaten dau faltan, askotan ez da lana kosinatzeak ematen dutzuna edo, erosketak itxiena, baizik eta pentsatzea zer kosinatu. Orduan, liburua, eta gaur da, martxoak 12. Martxoak 12ako zezatu ez da, hau. Eta horretako, bitxu, ideia ona, eta gero, idatzi zauen bat, dieta mediterraneoan inguruan. Hori izan zen, azken argitaratu zena, 2011an, eta, dieta mediterraneoan oinarritutako errezetegi bat. Beraz, interesgarrixa. Batez ere, emankorra. Esatuzu hor. Egia da, badaude batzuk, Kastillok ere liburu pila bat idatzi zituen, eta, denbor, baina, zuk esan duzu, sei seme alaben ama izan da. Seguru etxian gainera etxeko lanak, imaginatzen dut, berak ingo zituela, eta horrela izan da, eta gainera hori, denbora izatea. Meritua haundixa. Meritua dena. Zainzuri buru batzuk, punta batzuk, arrautza laurdenetan, arrautza hauek, 10 minutuan egozi ditut, eta listo, honi oin buelta mandiot, lehen buelta mandiot, oin berrio buelta mango diot, mariatuko diot, baina, eta esan dagoa, honei, beste 2 minutu txiko diogu, irakiten hemen, ze lodiak dira. Eta gero perrexia bukaeran, apaintzako. Eta perrexia bukaeran, eta zaporia da emango dio, Perrexia bukaeran, desente botako dio, beldur gabe, Baina horrena utzi diogu, beste 2 minutu, honi, hemen, egosten, dago horatu, hau dela, Patriziarena. Bueno, euri berde pixka bat, beldur gabe. Ze azkenean saltza berdea gorriarekin nik asmatu nuen. Bale. Saltza berdia honek, Plazida Larreak, saltza gorria Ana Maria Kalerak, saltza berde gorria Zigor Iturrietak. Ni bakarrik, dena. Alaxe. Hau? Zein gozu minimalista, 2, 3, 4. Garai batean minimalismoa esan existitzen. Ez bat zizkizuten 3 pusketa ateratzen platerean, kejatu itezen jendia. Zer da hau? Zer razio txiki jarri da zuneri? Janarixa asetzeko zanian, Janarixa zanien tripia betatzeko, eta gero lanean jarraitu bat zanien, holako... Baina gero esaten duzu, jende askok zeran altzaen gero lanera joen, nire goratzen ez holako eguneko menuan dagu barikutan joaten ginen, bikotea eta bisok, gero bariko atzaldetan ez ginen itzen dan. Baina batzuk ikusten zinon, eguaztenetan holako menutzar batzuk jaten, da esaten duzu, baina hau gero bilera batera joan bida. Pertsona janin behar dauz, lan itxeko, Patri, bestela ezin dau lanik egin.
Jan bai, baina nik ez dutuna da asko jan. Bueno, baina gero bileratan lan zeiten zuten, bilerak zen loitxeko, ez? Ni ez da bota. Hori da, bueno, abitxu, Atzo plateraren ondo beteta joan behar ziren. Atzo kontazu zen kuadriako batez. Bai? Joan zala olako depilazio laserrak eta estetika kontutara. Bai? Eta zaula itxaron gelan, eta atarazan neska estetikako neska, kanpora, eta esan zotzan, beste bati, bitxu, hau zure laguna da, ez, barruan dagoena, Ana. Bai. Eta neskiak, bai, bera, itxoiten da bien. Azke, bilera batera sartu dabe, kamera barik dau, baina alzara zu sartu bileran. Eta, bueno, zirbatz. Amaika ikusteko jaioa gara, eta legatza saltza gorrian jatekoak ere. Zue gure gaurko bigarren eta azken errezeta. Bidali? Bai. Sardexka. Zein zena anisakirik ez daukana? Hau. Bai. Eta hilda daukana hau? Vale. Nik beti ezagutu dut, lehen, oin, egiten ari izan bitartean, esan dira talde, nik beti ezagutu dut anisakia. Agun jatetxetan lan egiten genduenean, beti onda anisakia. Ze, ona. Lehatza ona da, modu guztetan. Bate. Eta, bueno, bauz, saltzan da, bere puntuan da holan atarata. Piperot puntuakin. Eskerrik. Primera iturreta. Bueno, lagunok, hauek esan da, asteazkena joan zaigu, bi arrosteguna, txurien hemen, zuen aurrean, berez bakizue, plest. Piztu telebista, bierrez dago txokin etorriko gara, eta zuek, espero dugu gurekin. Hor, anisak ipizka gaitu zaitamen, konsauta.